Bertan Libe taldeko kideekin egin dugu hitzordua Entsegu lokalean, kaleratu berri duten Ilargi Erori da disko berria ezagutzeko. Honekin batera musika albisteak eta asteburuko kontzertu agendak dira. Libe taldeak disko berria kaleratu du. Ilargia Erori da izena du eta Bunberenea estudioetan grabatu izan da, Tolosan, Txap, Carlos Ostineagaren giraitzapean. 6 kantu bildu dituzte lan berri honetan eta kolaborazio bakar bat izan dute, Mursegorena. Gu Gasteizen elkartuko gara taldekideekin. Goazen. Aurkitzen gara zeru ertzeta nauseko zoria. Denbora urratu da gure mundua. Bueno, 3 urte pasaida zure aurreko diskoa atera zenetik, udara honetan lanean egon zara estudioan disko berria grabatzen. Egin dezagun balantze txiki bat zure aurreko diskoko bira nola joan zen? Lehenengo diskoarekin asko, nik behintzat asko ikasi nuen, izan zen lehenengo aldia nire abesti propioak ateratzeko eta gero kalera erakusteko eta oso desberdina izan zen niretzat lehen beti ibili naiz talde batean teklatuak edo koroak egiten, baina ez nire talde propioan. Eta bira izan zen oso polita, askotan jende askorekin publikoan, baina beste batzuetan oso emozionanteak eta oso polita. 2 urteko biraren ondoren Entsegu lokalean sartzen zara eta hasten zara disko berri honetarako kantuak konposatzen, ez? Tenaldi bat egin duten urtebetekoa da eta denbora horretan kantuak prestatzen joan zara. Ze diferentzia dago lehenengo diskoko kantuetatik gaur egunean aurkezten ari zaren kantuetara? Esan ditu, sortzeko modu aldatu da pixka bat? Bai, aurreko lehenengo diskoan agertzen ziren abestiak ziren oso aspaldikoak. Batzuek daukaten urte pilo bat. Honetan berriz gutxi gora bera guztiak dira berriak edo nahiko berriak. Prozesua antzekoa izan da, nik beti ekartzen ditut lokalera nire ideiak lan biluzik eta gero guztion artean lantzen ditugu idei horiek. Zu taldean teklatua jotzen duzu, kantuen sorkuntzara teklatuetatik dator? Bai. Normalean hori etxean jartzen naiz pianoaren aurrean eta zeo zer ateratzen zaidan. Beste batzuetan igual gitarrarekin, baina ez naiz bat ere trebea gitarrarekin, baina melodia bat ateratzeko, sortzeko igual laguntzen dit ere, eta gero beti azkenean bukatzen naiz pianoarekin gero. Komentatzen dizu, porque Liberen kantuetan pianoa presentzia handia du, baina era ere gitarrak ere presentzia handia dute, ez? Zu kantuak zure buruan imaginatzerakoan gitarren presentzia horiek ikusten dituzu teklatuen gainean? Ez, baina gero hemen lokalean gitarrarekin adibidez Txus da gure taldearen gitarrista eta berak egiten dituen gitarrak normalean dira oso, niri izugarri gustatzen zaizkitez eta gero hori diskoan nik uste dute garrantzitsua dela presentzia hori izatea, ez? Nik jotzen dudana, nik pianoa jotzen dudanez, pianoa super altua, ez? Momentu desberdinetan igual gitarra gehiago sartzea, igual bestirako hori dela. Kantuak aipatuz, esan dezakegu honako disko berri hau aurrekoa disko baino pausatuagoa dela, ez? Lasaiagoa dator, sosegatuago daude gitarrak, erritmoak ere, abiadura pixka jaitsi da, intentsitate ordea, ez? Mantentzen duelako, ez? Bai, igual nahi gabe atera da horrela, baina aldi berean ere
lehenengo abestian ez zara konturatzen igual aurreko diskoarekin konparatzen, hau motelegia da, ez? Baina gero bigarrenarekin eta hirugarren, ostra, igual guztiak dira nahiko motelak edo, baina aldi berean gorputzak eskatzen digu igual hori, momentu honetan, nik uste dut aurreko diskoa zela mas desfoge edo atera nahi nuen edo nahi genuen igual mas geneukana ateratzeko hau desberdina da, ez dakit. Igual momentua ere edo urteak ere pasatu dira gauzak eta edo entzuten dugun musika igual momentu honetan da mas, ez dakit, lasaiagoa edo Diskoa Bonberenean grabatzen duzu, aurrekoan bezala eta aurrekoan bezala ere Txapekin, soinu teknikari bezala, Carlos Osinagarekin. Hiruko formatuan grabatu duzu disko hau, Txusek imaginatzen milaka gitarra sartu dituela kantuetan. Kantuen sorkuntzan hiruko formatuan ere pentsatu zen, edo ja adibidez orain zuzeneko banda 5 lagun izango zarete taula gainean. Hirukoan konposatu 5 Bai, bueno, abestiak berez egin genituen hirurok, baina grabatu baino lehen Txapi galdetu nion ea parte hartu nahi zuen baxuan jotzeko diskoan eta aldi berean ekoizle bezala egiteko. Eta etorri zen lokalera bukaeran justo grabatu baino lehen, azken ukitua emateko abestei eta gero bere toke hori ere nabaritzen da diskoan, ez? Grabaketaren prozesua izan da lehenengo bateria, gero gitarrak, teklatuak, ahotsak, eta Txapek ere grabatu ditu bajuak bere kauz nahi zuen bezala, baina grabatzerakoan ikusi genuen igual beti izan gara gitarrista bat, bateria, bajo eta tekla, ez? Baina disko honetarako beste gitarra bat igual behar genuela, ez? Eta horregatik izango gara 5. Aurkeztu ezagun bada zuzeneko taldea, zeintzuk izango dituzu ondoan zure disko berri honetako aurkezpenetan? Egongo da Txus, diskoan bezala, gitarra eta hotxetan, Dani Arrizabalaga, baterian, Fede Giluz egongo da bajuan, horreko diskoan ere egon zen gurekin kontzertuetan edo, eta gero Jon Basaguren egongo da gitarra batzuk egiten, koroak eta igual teklatuak ere sortuko dituzu. Talde berri honen muina ere izaki garrantzako zainbat musikarik zaudete hor, konexioa argia da, ez? Bai, familia bezala koa gara eta Ja, sartuko gara diskoaren kantuetan, kantu batean, Jonek abesten du ere, zurekin korak egiten ditu. Izaki Gardenak ere, azken urte hauetan, goraka etengabe joan talde bat da hemen, Gasteiztetik gauz interesgarriak egiten ari diren banda ditugu, lehen bere garaian Simol bezalako taldeak ere baziren, zuen taldekideak ere. Gauz majoak ateratzen ari dira lokal hauetatik, ez? Bai, musika aparte, nik uste dut oso zaila dela, edo nire adinarekin zaila dela aurkitzea jendea gustora egoteko lokalean eta batez ere musika sortzeko, ez da batere erraza olako gauzak ateratzea, ez? Eta oso gustora gaude, nik uste dut horregatik ari gara gutxi gora bera betiko pertsonak jotzen bai Izaki Gardenak, bai proiektu honetan.
Libe proiektu pertsonal bat bezala hasi zen, gaur egun jarraitzen du proiektu pertsonal bat izaten, oia talde izaera pixkat doa. Hasieratik zen Taldea. taldea. Kontua da, egon nintzen bueltak ematen izenari, egia da, diskoan agertzen diren abestien ideia, ez dakit nola esan, eskeletoa etxetik dakar dela, nirea dela, baina azken finean guztion lana da. Nik ez dakit bateria jotzen, eta danik egiten dituen arregloak eta dira oso politak, eta batzutan ekartzen dut igual idei bat super biluzik, eta nik ez dakit nola bideratu abesti hori, eta guztion artean probatuko dugu hau lan egiten, eta talde normal baten bezala. Musika zuk sortzen duzu etxean pixkat ideia, lokalean borobiltzen da, hitzak berriz, zureak dira denak? Ez, aurreko diskoan bai, egin nuela zeo zer, en plan, nire euskararekin gainera, gertatzen zait, baina diskontan Jon Basagurenek egin ditu hitzak. Egia da, hasieran galdetzen zidan, abesti honetarako zer pentsatzen duzu, zer, edo beste batzuetan berak egin ditu hitzak bere kauzetan, eta oso konten nago, oso idazle ona da, oso ondo plasmatzen du hitzetan abestiaren xarma edo, eta gainera asko ezagutzen nau, eta badaki nolakoa naizen eta egiten du. Disko txiki batekin etorri zara, aurrekoa luzeagoa zen, 6 kantu sartu dituzu honakoan, egon da kriba bat, edo egin dituzen 6 kantu, eta horiek etorri da diskora, edo ez da zenbat kantuetatik erabaki duzu horiek jutea. Egin ditugu 6 abesti, bai. Bat gelditu da kanpoan, baina niretzat etzen bat ere. Baina kontua da nahi genuela egin 6 abesti eta gustora geratu. Ez gastatu dugu denbora dexente abesti hauek egiteko, baina nahi genuen hori, gastatu denbora, gustora geratu arte. Hori da asunta, eta gero, hurrengo diskoa etortzen bada, ez 3 urte barru, gustatuko litzaidake lehenago zeozer berri atera. Diskoa kalean imaginatzen dut, hurrengo helburuak zuzenean jotze izango dela, ez? Ja, asteburu honetan, jazten zarete jotzen, Bonberenean, Elorrio, Gasteiz, hortik aurrera badira gehiago, ez? Bai. Ze planteamendu izango dizuen zuzeneko eta nola izango da kantu zerrenda disko berria, lehengo diskoko batzuk, nola planteatzen duzue? Egingo ditugu gutxi gora bera 12 kantu, 6 eta 6, eta gero egia da setlist ensaiatzean, hau nola moldatzen da, eta gutxi gora bera ari dira gauzak enkajatzen edo, eta oso nik uste dut setlist polita eratu segula, eta espektakulo ez dakit. Oso ondo Libe, zuzenekoetan ikusi gara elkar, diskoa entzun dugu, asko gustatzen zaigu, eta hemendik aurrera, emergentzia zuzenekoetan, diskoa gehiago handituko dela, zuzenekoa daukaten magia horri esker, talde moskote horrik, egongo diolako kantuei bizi berri bat ere, ez? Esker. Zuri, eskerrik asko.
Nik zure baira lokatu nahi dut, ibai honetan itxasoratu. Nik zure baira. Urriaren 28an Gazte egun ospatuko da Nafarroako Irurtzun herrian. Egun osoko egitaraua prestatu dute, non gauean zuzeneko musika izanen dan protagonista. Gaualdia zaunka talde gazteak zabalduko du, gero Zutagar talderi toki egiteko. Ondoren, Tximeleta taldea hariko da erromeri giroetan eta gaualdia DJ disko jartzaileak itxiko du, ordu txikietan. Fridays Creu eta Rude Pride taldeak zuzenen ariko dira urriaren 28an Azkoitiko plazan. Kontzertua gaueko 10:00 hasiko da. Rude Pride Madrid hiritik datorren punkoi banda klasikoa da. Euskal Herrian zaletu mordoa dituzte eta kontzertu beroak eskaintzen dituzte. Fridays Creu taldea berriz Azpeititik dator eta laster argitaratuko dute estudioko laugarren emaitza Mauka musikagintzaren babesean. Esian taldeak bi emanaldi eskainiko ditu urriaren 28an. Bi kontzertu hauekin amaitutzat emango dute urte guzti honetan zehar burutu duten kontzertu bira. Maiabian gaueko 10:00 joko dute eta eskakeitan eta trikizio taldeak izango dituzte lagun agertoki gainean. Galdakon berriz musika bizian jaialdian hartuko dute parte eta goizaldeko 1:30 taularatuko dira Fanta Folk eta Kalan taldeen emanaldiak eta gero. Urriaren 27an, Beñatik Gara bide musikariak geldialdi bakoitzean disko aurkeztuko du Donostiako Kutxa Kultur Kluban. Diskoa Elkar diskoetxearen babesan ikusi du argia eta musikari gipuzkoarraren estudioko bigarren emaitza da. Kontzertua arratsaldeko 8:00 hasiko da eta ondoan zuzeneko banda izango du. Emanaldia doakoa izango da. Gagabetasunak liluraturik nauka. Ez da eromena gidatzen nauen zena.